Egunon, kaixo, zer modu zaudete? Ongi etorri Adoptatua naiz podcast saiora, Ume Alaia Gipuzkoaren eskutik. Paula Txiagartzia naiz. Ni Blanca Ibarrola naiz. Eta ni Itxaso Martin naiz, kaixo. Kaixo denoi. Bueno, gurekin gaurkoan, entzun duzuenez Itxaso Martin dugu, jatorri bilaketari buruz hausnartzeko. Zuk entzule maitea, bilaketari buruzko edozein zalantza edota kezka baldin baduzu, jarri zaitez Ume Alaia Gipuzkoarekin harremanetan eta bertatik lagunduko zaituzte beharrezko kontaktuak edota informazioa lortzeko. Esan bezala, gaurko honetan jatorri bilaketari buruz arituko gara, baina lehenik eta behin, guazen gure gonbidatuak agurtzera. Blanca, Itxaso, kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo, hemen. Blanca Ibarrola gure bazkidea dugu, eta Itxaso Martin aldiz, Gipuzkoako Foru Aldundian jatorri bilaketa zerbitzuaz arduratzen den gizarte langilea. Gure entzuleak kokatzeko, aurkeztuko altzen nuke zeure buruan, mesediz, Itxaso? Bai, noski. Ni Itxaso naiz, iten dut lana Aldundian, Paulak esan duen bezala, gizarte langilea naiz, eta urte desente, daramat, adopzio arloan lanean, hemen Gipuzkoan, eta, nire lan ekintzen edo artean, atenditzen ditut jatorri bilaketa eskaerak, jendea adoptatuak aurkezten dituenak Aldundira. Urte asko daramat adopzio arloan, eta lehen tokatu zaizkit beste lan batzuk ere bai. Adopzio balorazioak egitea egokitasuna nahi zutenian lortu familiek, tramititza adopzioa, gaur egun ere egiten ditugu horiek, baina, uste dut gaur interesgarriena dela jatorri bilaketari dagokiona. Argi dago, gaurkoan gurekin adopzioari buruz asko dakien profesional bat dugula gure artean, eta, eskainiko diguzun informazioa oso erabilgarria izango zaigu, ziur. Eta, gaurko saioan Gipuzkoako Foru Aldundiak eskaintzen duen zerbitzuaren inguruan hitz egin nahi dugu, horregatik zaude gurekin. Uste dugu garrantzitsua dela zerbitzua ezagutzea eta jatorri bilaketa prozesuarekin hasi nahi duen edozein pertsonari zerbitzu honen berri eskaintzea. Horregatik gonbidatu zaitugu gure saiora, esan bezala eskaintzeko asko duzula, uste dugulako, ez? Lehenik eta behin, jatorri bilaketaren gaiarekin hasteko, galdera honekin hastea edo galdera aurkeztea edo gustatzen zaigu. Zer da zuretzat, Itxaso, jatorri bilaketa? Jatorri bilaketa da oso gauza zabala eta ez oso zehatza, ez? Nik usten dut pertsona bakoitzarengan zerbait desberdina izan nahi duela eta ez adoptatu den pertsonei bakarrikan dagokiona. Egia da normalean pertsona adoptatuekin lotzen dugun kontu badala. Baina nire ustez, jatorri bilaketa da nire identitatea osatzen laguntzen didan informazioa lortzeko egiten duten bilaketa prozesu bat. Nor naizen, nondik natorren, zergaitik naiz horrela fisikoki edo izaeraz, edo zer gauza ulertzen laguntzen ditana, edo galdera horiek erantzuten laguntzen ditana da niretako jatorri bilaketa. Ze gertatzen da? Nolabait orokorrean jende guztiak galdera horiek erantzuten ditugula galdetu gabe. Txikitatikan jungea jasotzen informazioa, zein ziren gure aitona-amonak, zerritikan etorri zan ez dakit, nire kasuan nire aita, ikusi dut nolakoa dan fisikoki, eta ikusten ditut posantzak eta desberdintasunak, eta gauza asko dauzkat informazioa konturatu gabe. Edo gurasoi galdetu dietelako, edo igual galdetu gabe ere bai, zenitarteko entzun diet, herriko jendeari entzun diet, ezagunei, eta orduan nik nolabait nire bizitza historioa eta berari dagokion informazio guztia daukat nahiko ordenatua eta osatua. Ze gertatzen da beste pertsona batzukin, espezialki adoptatutako pertsonekin, edo nire ustez adingabeen babesa sistematik pasatako pertsonekin, ze horiek ere adoptatuak izan ez direnak, baina harrera familietan egon direnak, edo egoitza harreran egon direnak ere, badauzkate utzuneak edo austurak edo txikitan gertatu ziren gauza batzuk ez dazkate oso ondo kokatuta, eta orduan batzutan beharrezkoa da itia bilaketa bat identitatea osatzerakoan galdera horiei erantzuna emateko, ez? Orduan niretzako jatorri bilaketa ez da bakarrik adoptatuak egiten duzuen zerbait, ez da gainera adoptatu guztiek egin behar duten zerbait, eta
ez da momentu berdinean egin behar dan zerbait, nahi dut esan bizitzako momentu berdinean, ez? Eta ez da ere informazio berdinen bila joteko. Da, nik beti izaten dut, eskubide bat, baina ez da derrigor egin behar dan zerbait. Orduan, ez dakit erantzuten duten, ez? Esan dut gehiago, zer estan, baina, da hori, identitatea osatzeko gure ustez falta zaigun informazioen bila joatea. Adoptatuen kasuan, zer gertatzen da? Bilaketa hori izan daitekela ulertzea zergaitik nagoen familia honetan, zergaitik hasi naiz familia honetan, zein izan zen nire familia biologikoa, hainbat gauza egon daitezke, beste jendeak normalean badakizkigunak. Bai, oso argi adierazi diguzu, eta zuk esaten duzun bezala, pertsona bakoitzaren arabera, jatorri bilaketa hori edo ikusteko modua aldatuz doa, ez? Pertsona batzuek agian, auzi hori edo bete osatua dute, txikitatik izan dituztelako beharrezko erantzunak, haien beharretara moldatutako erantzunak, eta beste pertsona batzuek adoptatuak izan edo ez izan, bilaketa hori egin behar dute. Pertsona guztien arabera aldatuz baldin badoa, adoptatuen artean ere aldatu egiten dira pentsatu ezakegu, esan dezun bezala ez. Hala da. Eta, azpimarratu duzu ez dela eskubide bat dela barkatu eta ez behar bat. Jatorri bilaketari dagokionez, Foru Aldunditik prozesu, legal edo juridikoa edo bideratzen da. Esan dezakegu orduan, adoptatu guztiek edo pertsona guztiek ez dugula gure espediente horren bila joateko beharra sentitzen, ez? Beitu nire esperientzian, ezagutu dut jende adoptatua, igual ezagutu dutela lan arlotik kanpo, ez? Adibidez, lan arlotik kanpo nahi dut esan, ez direla etorri adoptatu bezala nire gana, ez? Baina adibidez, beti kontatzen dut, eukin nuen aspaldi lankide bat, bera adoptatu bezala, hemen Gipuzkoan adoptatua, eta berak esaten zidan, ez? Ikusten dut zelan egiten dezun arlo honetan, itxaso, baina niri ez zait iritsi bilaketa hori egiteko momentua. Orduan ez duzu egin beharrik, hau ez da derrior legeak agintzen dizun zerbait. Zuk behar balin badezu, zoze gehiago jakitea dakizuna baino, edo zoze ulertzeko behar dezu bilaketa bat egitea. Ez dut esan leheno, baina bilaketa ere gauza bada, pertsona adoptatu guztiak egin behar dezuela, nolabait integratu zer dan adoptatua izatea, horrek zer esan nahi duen, eta prozesu bat, igual neuk egin behar izan ez nuena, ez? Baina gero hori da barne prozesua esan dezagun, ez? Ulertu, zein naiz, adoptatua naiz, horrek zer esan nahi du. Gero besti izango litzakeela bilaketa, ez dakit nola definitu, aktiboa o kanpo aldea bilaketa bat, ez? Batzuk esaten duten bitartekaritza bat, edo horrela, nahi dut lokalizatu, igual nire familia biologikoa, kontaktu bat egin, ezagutu, harreman bat sortu, logetzea hori, da baita ere bilaketa prozesu bat, baina danak ez dezue igual etortzen balin bazeate eskatzen gauza bera. Igual eskaera horrian danak berdina jartzen du, más que menos, ez? Quiero hacer la búsqueda de mis orígenes, o quiero saber de mis orígenes biológicos, solako zerbait. Baina gero, hasten zeanean pertsonarekin lanean, batzuk igual espedientea hemen dagoela jakinda, informazioa dagoela nahiko dute, igual ikusita familia adoptiboak egin zuen prozesua umea etxera iristeko igual nahikoa dute, igual behiek adoptatu izan da segituan sortu zen dokumentazioa jarraipen txostenetan zer jasotzen da, nola iritsi ziren familia hontara, nola egin zen adoptazioa hori jaketekin nahiko daukate. Orduan hor ja ikusten dugu pixkanaka pertsona bakoitzarentzako zer dan beharrezkoa. Eta baita ere gerta daiteke, eta nire esperientzia nola da, etortzen dien horietatik batzuk igual egiten dute bidai prozesu bat, hasten naiz bila, ikusten dut ze informazio dagoen espedientean, eta igual nahiko dut. Hortxe utziko dugu. Igual handikan 3 urtera, etortzen dira berriro. Guain nahiko nuke, ea posible dan jakitea, lokalizatzea familia. Eta igual esaten diozunean bitu, zure ama biologikoa lokalizatu dugu da. Gorde, hor utziko dut. Eta baita ere da bidai bat egin daitekena etapazka. Eta bilatu behar dela momentu aproposena eta benetan pausoak aurre eman nahi dituguna. Orduan, pertsonaren arabera, naiz da izenez jatorri bilaketa deitu da noi,
oso gauza desberdinak izaten dira. Eta ez dakit ondo azaldu da horrela, edo bai. Eta egon daitezkela asko pertsona adoptatu direnak eta inoiz ez dutenak egingo parte hau esan detenak kanpo egiten den partea. Barrutik badanak beharko zen dukete. Identitate osatzeko, ni adoptatu baldin naiz, hori ulertu behar dut eta kokatu behar dut nonbait. Baina, igual nire lankidea izan zan ura bezala, ez? Esaten, bai, jazta. Baina, listo, ni horrekin bizi naiz, ez dut gehiago behar, bai, jazta. Eta galdetu nahi nizun itxaso, ni pertsona adoptatu bat bezala, ni nire jatorri bilaketaren, bilaketa hasi naiz, esan dezagun bukatu detela, eta gero ze gertatzen da, nire espedientearekin isten dira espedientea, gordetzen dira, zenbat denbora, nola funtzionatzen du horrek? Ze espediente, bilaketarena? Bai. Guk informazioa bilaketarena gordetzen dugu adopzio espedientean ere bai. Eta printzipioz guk, ez dakit gero etorkizunean zer egingo dan, baina espediente horiek gordeta daude eta ez daukate epe bat ezabatzeko eta ezerre. Ez adopzioa tramitatu zaneko espedientea, nahi detezan aurrez zegoen informazioa jasota egoten da, dagoena, hori ere, espediente guztietan ez dago informazio berdina. Eta gaur egun, zuen kasuan, eta kasu gehienetan gazteak zaretenen kasuetan, ia danak nazioarteko adopzioen bitartez etorritako gazteak izan zentezkete. Baina gure esperientzia, ni hemen nagoenetikan jatorri bilaketan lanian, da gehien bat adopzio nazionalarekin. Zergaitik? Nik usten dut bat, espediente kopurua handiagoa daukagula adopzio nazionalekoa hemen Gipuzkoan tramitatutakoena. Bi, jatorri bilaketa, igual gainez erantzuten, gero galdetu behartzen idaten gauzak, baina bi, genealian egiten badegu nolabait azterketa bat datuena, jendea etortzen da bilaketa egitera beste adin batzutan. Zuek gaztea zate, zu etorri zara, ez? Bai. Baina gazte batzuk hurbiltzen dira, baina media bat egingo bagenu 40 eta 50 urte artean etortzen dira gehienak. Ez ikusi dauka igual bizitzako beste momentu batzukin. Igual etorkizunean diferentia izango da, porque gehienak dira adopzio nazionalen bitartez adoptatutako pertsonak. Eta horiek, askok itxaron dute agian guraso adoptiboak hil arte bilaketa egitea etortzeko. Nahi dezan, pixka bat urteak aurre joaztela nahi du ezan leheno ez zutela nahi? Igual batzuk nahi zuten, baina igual badabe mito batzuk, ez? Nik bilaketa egiten nahi balin badet nola biziko du, o bildur batzuk, mito esan dut, ez? Bildur hori nola sentituko dira nire guraso adoptiboak, igual pentsatzen dute ez naizela nahiko maitatua sentitu, hauek dira arrastaka dakaskigun hola ideia batzuk, ez? Gizartean, niri galdetu izan die lagunak edala, baina bilakuten denak, seinale zoze falta dula. Zoze falta dula bai, baina ez zuk usten dezuna. Ez du nahi ezan familia adoptiboak ez dula behar bezala maitatu hazi eta beste seme alabai emango liokena eman. Baina, faltadunak ez dakaze ikusi aparte horrekin. Nago pasake, pertsona adoptatuentzako batzutan sortu daiteke, gaztelania ez ezaten duguna, konflikto de lealtadez. Eta orduan behintzat adopzio nazionalean atzera botatzen badegu hainbat urte, gauza hauek ez ziela guain bezala hitz egiten, pertsona adoptatua zinela askotan etzenekiela heldua izan arte, eta batzutan enteratzen zinean de mala manera, ez? Papel bat biletu zen duelako, eta bar, egon dira nolabait inguratuta sekreto askoz, tabuak eta horrela, eta ez dira hitz egin behar diren bezala. Orduan nik ez dakit etorkizunean, nazioarteko adopzioen bitartez etorri zaretenok koskortzen zoazten enean, zuek koskortu zarete, baina guaindikan asko adin txikikoa dira, igual aldatuko da perfila, baina nire esperientzian gai honetan gehienak dira pertsona adoptatu nagusiagoak, beste momentu batean adoptatuak izan zirenak, eta beren familia adoptiboak alik eta onduen egin dute noski, baina igual orientazioa zen, ez esan ez erre, total zertarako. Bea beste bestela sentitzeko zuk, ez esan adoptatua dela. Gaur egun hori astakeri bat iruditzen zaigu. Baina lehen horrela egiten zen. Hobe biharrez, intentzio honakin. Baina igual horregaitik ere jendia ez da etortzen, ez? Adinez nagusiago izan arte, 40, 45, 50 urte, nire gurasoa hil dira, edo oso sarra dira, eta ez di enteratuko. Orduan, eskain beste gauza dabe, holako prozesu baten atzean. Bai. Baina informazioa gordetak gelditzen da. Bai adopzio tramitatu zanekoa, aldundian dauzkagu gordeta, adopzio espedienteak oso sarrak, Zarrenak usten dut direla 1800 da nesguatzen, 40 piko. Karo,
Batzuk ez dira adopzioa, ze garai haietan ere, famili batek altzun hartu ume bat, zehazka etxean, hemen Gipuzkoan egon zan Fraizoroko zehazka etxea adibidez, ez? Bueno, urte horietan ez da hori ere, tornu etxeak zeuden, ez? Eta ume bat bere familiak ezin batzun zaindu lokezea, usten zuen hor, familia bilatzen zitzaion. Baina familia horretan, seme-alaba biologikoa jaiotzen baziren, aurrez, edo ume hori hartuta gero, ja legeak ez zuen berdin tratatzen bata eta bestea. Ze seme-alaba odolezkoak edo biologikoak zituen familia batek ezin zuen adoptatu, esan dezagun horrela, kanpotik hartutako umea. Etzian parekatzen eskubideak. Gaur egun hori ez da horrela. Edozein seme-alaba adoptatua, biologikoa, lokizea, legen aurrean berdina da. Baina orduan ez da izaten horrela. Orduan hor espediente asko ez da izango adoptatuenak, baizik eta prohijados esaten dana erderaz. Baina daude, ez dut izuet, 1850 hona, edo. Urte asko dira. Eta barkatu, gauza bat, bai, ze esango zenuke, zer dago esposito abizenaren atzean? Exposito da, utzi egin zaituztela. Ez dakit itzulpena euskerara zein da, baina nera hitz horrek ez nahi du, nolabait, ez umezurtz, baizik eta utzi egin zaituztela, osure zaintzari uko egin diola norbaitek, ez? Ikusi beharko denduke zergaitik. Ze, karo, zenbat eta atzerago botatzen dugun, bilatuko dugun gizartea, bilatuko ditugun egoerak, bilatuko dugun emakumearen erabakien balioa oso diferentia izango da. Orduan, egia da, leno esaten dutenez, ume bat jaiotzen zanean, gaur egune bai, ume bat jaiotzen danean, beti behar da inskribatu bere jaiotza erregistro zibilean. Herritar bezala eskubide guztiak bermatuak izan dezan. Azaltzen zanean ume bat utzita, Eliza taia batian, edo lokezea, itentzan ume hori jaso, eta, bataiatu, porque garai haietan hemen Espainian behintzat erlijioa zan garrantzitsuena, horrenengo gauza bataiatu, eta inskribatu erregistro zibilean. Eta jartzen omen ziren, nahi hori kontatu indiate, abizen bezala exposito, horrekin jazenekan bizitza guztirako etiketa bat kopetean jarrita, zuri utzi egin zituztela jaio berritan, edo baita ere batzutan bilatu zizuen lekuaren izena. Nik ezagutzen ditut, nire dakat lagun bat Tolosa abizena duena, edo San Sebastian, edo herrien izenak. Hombre, bera ez, baina igual bere arbasoren bat azaldu zen Tolosan, eta horregatik jarri zioten Tolosa abizena, ez? Baina gero hori konturatu zen, ez dakit, alkiletokara, konturatu zen hori zala oso nabarmen ustea pertsona horren kondizioa. Eta orduan, registro zibileko legeak pauso bat aurrera emanda esan zuen ez. Pertsona hauek erregistratu behar dira, izen asmatuekin, baina izan behar dute, erderaz esango dut hau, un nombre y apellidos de uso común. Eta ordundikan aurrera, hartze ziren, langileak, profesionalak, erabakitze zuen abizenak. Batzutan nahiko bereziak ikusi izan ditut, baina nola da. Eta hori ez da inbeste denbora aldatu dela. Hemen Espainian, lege o araudi hori, erregistro zibileko araudia aldatu da 1989, 1999. Ordundikona, umiak ezin dira inskribatu como hijos de padres y madres desconocidos eta asmatu abizenak. Hemen jaiotako edozein ume, naiz da kalean utzia izan, saiatu behar da polizia, gu okintzea, bilatzia zein dan gutxienez ama, eta inskribatu behar dugu bere ama edo gurasoen seme edo alaba bezala. Zergaitik, pixkanaka rekonozitzen joan garelako, joan dira, legeak, gizarteak eta bar, pertsona hauentzako esposituak lehen eta guain adoptatuak garrantzitsua dela jakitea, nondik nator, zein dan, nire ama, nire gurasoak, nire familia, ez? Eta orduan urte hortatik aurrera, ja beti umeak erregistratzen dira, dauzkaten familiak daukan abizenekin. Gero adopzioen bitartez, izena beti, alda, baina ez beti, baina abizenak beti aldatuko dira. Zelegez, pasako da, famili berriaren ume izatera. Eta orduan bai abizenak jarriko zaizkiola famili berriarenak. Eskerrik asko. Argi dago oso prozesu konplexua dela, ez? Jatorri bilaketa eta guzti horrekin zerikusia duenak ez dela bizpahiru bilaketa egin beharrekoak, bizpahiru informazio lortu beharrekoak, baizik eta gauza asko daudela tartean, ez? Datu asko atera dira, guazen pixkat
kartzera, bueno, irudi osatu bat edo egitera, igual, entzuleak agian pixkat galduta sentitu badira, bueno, irudi orokor bat edo sortzeko. Aipatu dituzu, bueno, aintzinan edo izandako egoerak, gaur egungo egoerakin bat ere zer ikusirik ez dutenak, zeintzuk diran gaur egun edo orain arte izan dituzuen profilak izan dira 40-50 piko urteko pertsonak adopzio nazionalekoak gehien bat. Media bat egin ezkero, bai. Media bat egin ezkero, bale. Bueno, agian, hitz egin dugu ere espedienterei buruz, ez dakit gure entzulek jakingo duten, suposatzen dut baietz, baina, bueno, adopzio prozesu bat irekitzen denean, edo hasten denean, espediente bat sortzen da, ezta? Azalduko alzen eguke mesez, zer da, o zertan datzan Gipuzkoako Foru Aldundiak jatorri bilaketari dagokionez eskaintzen dituen zerbitzuak, zer da, bueno, zer dira espediente horiek ez, zer lan egiten den horrekin, noiz hasi izan zerbitzu hori eskaintzen, bueno, esan duzunez, badituzue datuak 19. mendekoak direnak, baina suposatzen dut, bueno, Foru Aldundia garai hartan ez zen gaur egungoa dena. Orduan, bueno, pixkat bilakera hori izan duzuna, noiz hasi zineten, zein da prozesu hau, ze eskaintza. Nik ikusten dut, esan beharko genduke, eskubide bezala, pertsona adoptatuen eskubide bezala rekonozituta dagoela jatorri informazioa jasotzeko eskubide hori, Euskadin 2005 urtetik ona, hori ez da inbeste denbora. Gauzak evoluzionatzen dijoaz, bai, bueno, arlo askotan, psikologikoki, pertsonen beharren arabera, legediak ere evoluzionatu behar dute, eta 2005 urte arte, baten bat etortzen bazan, esan ez, ni adoptatua naiz, ez dakit, jaio nintzen 1980an, eta guain adinez nagusi naiz, eta nahi den nire adopzio espediente ikusi, eta ez zitzaion ematen jatorrizko familiaren informazioa, ez zekan eskubiderik, ez? Nolabait, hor jartzen zen, hor eskubide desberdina daude, ez? Pertsona adoptatu batek jakitea, eta familia biologikoak, momenturen batian igual, isilpean mantentzea. Horretik, oso garrantzitsua da, pertsona adoptatu bat etortzen danian ikustea, zein den, noiz adoptatua izan zen, non adoptatua izan zen, ze aurrenengo niretzako inbiardan lana da, pixka bat kontekstualizatu. Ez da berdina, ni adoptatu izatea 1960an jaio banintz Gipuzkoan, zegoera zegoen politikoki gizarte aldetik eta izatea Errumanian adoptatua, ez dakit 2000 urtean, edo Txinan adoptatua, ez dakitze urtean. O gaur egun, edo guain dala 15 urte. Orduan, niretzako aurrenengo kokatu behar gera. Ze pertsona daukat nik aurrean? Horrela halko dietezan minimo batzuk. Zu etorri zinean ez dakiz herrialdetik, hemengua, legeak orduan esaten zuen hau, esaten du hau, eta pixka bat ja hasten geha kokatzen bere jatorria. Pertsona bat, berrixen da ez, adopzio nazionala. Gaur egun guk ume bati, familia adoptibo bat bilatu eta adopzioa gauzatzen badegu, gauza batzuk egongo dira espedientean. Hemengo espediente bat balin bada, baina guen dela 50 urtekoa, beste gauza batzuk edo gauza gutxi egongo dira. Eta momentu hartan, ez zokan rekonozituta bilatzeko eskubidea, guain bai. Orduan lan egiteko era ere desberdina da. Guia guain, familia adoptiboi ematen diogun informazioa, jatorrizko familiai ematen diogun informazioa, bere semeak edo bere alabak eskubide batzuk izango dituela, aber nahi dion utzi karta bat, ez dakit, pixkaten roiatzen naiz, baina ez dakit ulertzen da, orduan aurrenengo da kokatzea. Legez, 2005an aldatu zen legea hemen Euskadin eta estatu mailan 2007an. Orduan, sortu genuen zerbitzu hau. Ze ordura arte etortzen zienak, gehienetan esaten zitzaien ezetz, edo bihar bazuten agiri bat ez dakiz eskatzeko, ez dakit, erentzi baten kontuan saiatzen ginen laguntzen, baina nahi balin bazuten jakin zeintzan bere jatorrezko familia horren eskubidea ez zeukaten da hori ez genien ematen. 2005etik aurrera hori eman behar genuen, orduan nola eman, da segituan hasi ginen lantzen prozedura bat, nolabait oreka bat nahi gendun bilatu. Pertsona adoptatuen eskubidea bete, eta beharrak, noski ez eskubidea legala bakarrik, baizik eta gehien bat, behar emozional horiek bete,
baina ahalik eta kalte gutxien eginda beste aldeari ere. Zergaitik, momentu hortan gehienak zielako adopzio nazionalak, eta gehienak zien adopzioak zatoztela garai batetik non ia famili guztietan gertatutakoa zen. Ama zala, emakume ezkongabe bat, etzekana laguntzarik, eta gizarteak oso gaizki ikusten zuela ama bakarra izatea. Gaur egun hori zeharo aldatu da, nik nahi badet ama izan bakarrik, haurdun gelditzen naiz, nik ikusiko dut nola haurdun gelditu, eta nire eskubide guztiak bermatuta daude eta nire umienak. Oain dala, ezain beste denbora, hemen beste egoera bat zegoen. Emakumeak ez zeukaten ez da kutxako kartilla bat eukitzeko eskubiderik. Horre gutxiago, eta ja sexuarekin lotuta zegoen guztia, hori izan eskandalo bat. Ezkondu arte ezintzen duen sexu harremana ikan euki, ez? Eta gero, danak zian umiak eukitzeko. Euki behartzen dituen, jangoikoak bialtzen zituen guztiak. Metodo antikonzeptiboak debekatuta zegoen informazioa ematea, hasta gusten dezala 1980 y pico. Orduan, pentsasazo ezertaz hitz egiten ari garen, ez? Emakumeak etzekan ez beharrik, ez deziorik, sexuarekin lotuta. Bestela zan, una freska, una no seke. Orduan, horrere bat zegoen egoera oso delikatua emakume bientzako. Orduan, emakume batzuk derrigortuta nolabait ezin zituzten bere umiak hasi eta iaia obligauta utzi behar izan zituzten, zehazkaitzean olokezea, eta gainera iskutuan mantendu gertatutakoa gizartea ez behaien kontra guteko behaien umien kontra, eta guain derrepente lege aldatzen da, eta zu leno derri hori xilpean mantendu behartzen duen, da guain nola zure zemeak edo alaba jakin nahi duen, guain derrepente danen argira atea behar dezu. Orduan hor pixka bat kalteak ere kontrolatzeko legeak ezaten du. Eskubide dauka pertsona adoptatuak, baina datuak eman baino lehenago aldundiek egin behar du bitartekaritza prozesu bat. Lokalizatu behar du familia hori, azaldu behar dio zein den egoera, lege aldaketa eta pertsona adoptatuak zer nahi duen, eta bitartekaritza prozesu bat egin. Orduan sortu genuen zerbitzu hau, eta hasi ginen horrela lanian. Ez dakit, zoze zehaztea gehiago prozesuei buruz nahi dezuen, edo... Pertsonak egiten du eskaera bat hemen, juten gera bere adopzio espedientera, horiek gordeta daude esan dizueten bezala, horietan, ez dut gaur aipatu, baina argi utzi behar da, dagoen informazio gehiena, 90% igual, da familia adoptiboaren informazioa, nola egin zuten eskaera, nola baloratu ziren, zeagire aurkeztu zituzten, eta nola gauzatu zen adopzioa, ez? Baina, balin badago espedientean familia biologikoaren informazioa, orduan egiten duguna da, pertsona adoptatuak nahi badu, lokalizazio prozesu bat, eta bitartekaritza prozesua. Zerbitzuak pixka lan hori egiten du. Adopzio nazionalean noski, porque nazioarteko adopzioan oso kaso gutxi izan ditugu guain arte, nik usten dut, bat gazteo zaretelako bi nazioarteko adopzioan, da igual entzule asko nazioarteko adopzioen bitartez etorritakoak dira, ez? Hor, ja sartzen gera bi herrialde desberdinetan, bi legedi desberdinekin, eta ikusi behar da jatorrizko herrialdearen egoera zein den, eta beraiek badaukaten jatorrizko bilaketak egiteko legea baimentzen duena, zerbitzuak laguntzen dutenak, eta guk aldegu lagundu, bai, baina komplikatu da, eta gero nik usten dut, kasu gehienetan nazioarteko adopzioen espedientetan guraso adoptiboak daukatela informazio asko, eta bilaketak egiten direla igual ona etorri gabe. Bere kabuz, tramitazioan lagundu zuen entitatearen bitartez, edo herrialdera bidaiatu zuenean ezagutu zuten, monja baten bitartez, hezitzaile baten bitartez, hori ere bilaketa egiteko ez dago inor derrigortua honea etortzeko. Adopzio nazionalekoak bai, ez daukate informazioa eta espedientea hemen dago. Baina nazioarteko adopzioen bitartez etorritakoak aldute o aldezute, gurasoek dauken informazioarekin segurazki bilaketa prozesu bat hasi beste herrialdean. Hala eta guztiz ere, nik usten dut nire esperientziagatik beti lagungarria izaten dela, zerbitzu espezializatu baten laguntza izatea, pixka bat emozionalki ondo kokatuta egoten laguntzeko. Noski. Bai. Kontuan eukitza, esan duzu ez, nazioarteko adopzioak azken finean izan zuen gorakada handia 2000-2005 artean,
eta hortik aurrerantzean ere duela urte gutxi batzuk arte, ze orain esango nuke berakadan dagoela berriro. Ziaro desagertzera ematen du dikola. Eta, hori kontuan eukila, naiz eta euki dituzuen eskaera gehienak adopzio nazionalekoak izan, nazioarteko adopzio eskaera batzuk, nazioarteko adopzioetatik izan dituzue jatorri bilaketako eskaera batzuk, eta zuk azpimarratzen duzu bere bizikoa dela edo oso gomendagarria dela, behintzat bitartekaritza edo laguntza hori izatea. Kontuan eukitza, 2004an Espainiar estatua izan zela munduko bigarren harrera herrialdea, nazioarteko adopzioi dagokienez, hau da, mundutikan bigarren herrialdea adopzio kopuruen aldetik. Nik pentsa nezake ez, hau nire ideia bada, baina 2000-2005 artean, 2004 urte horretan eta horren aurretik eta ondoren etorritako adoptatu horiek orain nerabezaroan edo gaztaroan egongo direnak, ziurrenek agian hasiko dira, ez? Esan dugu ez guztiek ez dugula behar berdina izango edo galdera berdinak izango, baina hori hor dago, ez? Orduan, haien ikusita edo ez dela agian foru aldundia izan haientzako orain arte haien lehenengo aukera edo lehenengo ideia foru aldundira hurbiltzera jatorri bilaketa prozesu hori hazteko, zer esango zenieke, zer izan daiteke lagungarria foru aldunditik haientzat, zergatik ez hurbildu zuen gana, lotune zerbitzua ere existitzen da, zer da? Bai, kasuren batzuk eduki ditugu, baiet? Bai. Ezin izan dugu lagundu agian pertsona adoptatuak nahi zuen adina, eta, segunda, noiz izan den eskaera hori, aurrenengo etorri zinaten batzuk, zailagoa izan zen, baina nik uste dut ere egoera aldatzen ari dela jatorri herrialdetan ere, ez? Igual guain dela 5 urte hainbat herrialdetan, batzutan etzan ezer existitzen, baina gero pixkanaka badakigu, herrialde horiek ere ari diela sortzen, batzutan aldutenak eta estruktura bat daukatenak adinen gaben babesa bermatzeko eta barai diela ere sortzen beren ekipoak jatorri bilaketetan laguntzeko, eta hori ere asko aldatzen ari da, ez? Orduan, herrialdez herrialde aztertu beharko genduke, baina, guk eduki ditugu nahiko gutxi, datuetan ikusita, aurrenengo eskaera nazioarteko adopzio pertsona bat etorri zala, eskaera egitera ona jatorri bilaketarako 2014an izan zen. Ez dakizu zinen, ez dakizin izan zen, Horke, prozesu batzuk oso luze jo dute, ez? Bilatzeko informazioa, noa jo, zeini galdetu, ibiltzen ginen gu ere informazio... Guk aurrenengo gugea, adingaben babesa sistemako erakunde, nola esaten da, entidad kompetente, ez? Erakunde arduraduna edo legediek izaten du, zu Gipuzkoan balin bazaude, adingaben babesarekin zerikusia duten guztia aldundiak eraman behar duela. Eta orduan horretik adopzioak tramitatzen dira gurekin, gure bitartez. Ez beti, baina guain ja urte asko dira baietz. Orduan guk espedienteak tramitatzeko, nazioarteko adopzio espedienteak tramitatzeko, beti kontaktua izaten genuen, jaioterriko, gure esan dezakegun parekoakin, ez? Ez dakit, China, el Centro Chino de Adopciones. Colombia, el Instituto Colombiano de Bienestar Familiar. Nolabait, esan dezagun hola hitz xumeekin, hango aldundia edo hango arduraduna. Orduan, gaur egun lehenengo pausua zein izango litzake, nahi balin badu pertsona adoptatu batek, bilaketa prozesu bat martxan jarri, aurrenengo izango litzake gurekin egotia, hausnartzen bat gauza gero zehaztuko ditudanak, eta baina nahiko baluia lokalizazio prozesu batean zartuta aurrenengo saiatu beharko gineke, bere jatorrizko herrialdeko agintari eskudunekin, gai hauek eramaten dutenekin konsulta egitea, eta esatea, zuek baduzue jatorri bilaketan lagundu dezakeen zerbitzu bat eta bar. Hainbatekin saiatu gara eta batzukin badakigu dutela, beste batzuk ez daukate,
Eta, horren arabera, pentsatuko genuken zein dan beste bidea egiteko, ez? Gu, administrazio publikoa gera, gu bakarrikan erabili ditzakegu, ez da formala gu, bide batzuk erabiltzea, ez? Bakarrikan erabili ditzakegu, gauza, esan dezagun, formalak, ez dakit nola esplikatu, gurutze gorria, nazioarteko gurutze gorria, adibidez, bai egin dula hainbat kasotan badakigu laguntza handia eman duela eta lokalizatu dituztela familiak. Geho denbora ere laguntzen ari da, nahi dut esan guain dela 8 urteko egoerak edo guain gaur egungoak desberdinak izan daitezke. Edo gurutze gorriak igual herrialde batzutan badauka representazio gehiago edo pertsonal gehiago, ez? Gauza batzuk egiteko eta beste batzutan gutxio, ezke hor azkenean gauza asko daukate zerikusia, ez? Eta orduan, saiatu gintezke beraien bitartez, edo adopzio espedientea tramitatzen lagundu zuen entitatearen bitartez. Herrialde askotan tramitatu bihartzan, lehen deitzenakin con una ECAI, Entidad Colaboradora de Adopción Internacional. Gaur egun da, Organismo Acreditado de Adopción Internacional. Existitzen balin bada, ze asko desagertu egin dira, igual aldiegu galdetu. Zuek espediente hau tramitatu zenuten, herrian bazen eukaten, errepresentante bat, berak aldaki nola egin genezakena. Guk mugimendu horiek egin ditzakegu. Guk ezin duguna egin daia, horrek denak faiatzen balin badio, gu ez gaude herrialdean, guk ezin dugu herrialdea biaiatu, ezin dugu ez dakit herri bateko, ez dakit ze pertsonai eta partikular batik galdetu, laguntza eskatu, guk gauz horiek ezin ditugu egin, ez? Orduan, igual aldeguna egin da gero, mugatua gelditzen balin bazaigu prozesua eta ezin badegu segi hori zintzo jokatu behar dugu eta pertsona adoptatuari esan behar diogu. Eta orduan berak erabakiko du, ea beste bide batzuk erabili nahi dituen. Baina, guk parte hori. Baina bai kasu guztietan eta hori ez detela bere izten adopzio nazionala edo nazioartekoa, nik uste dut lehenik eta behin egin behar duena pertsona adoptatu batek nahi balin badu bilaketa aktibo batean sartu dela hausnarketa prozesu bat. Eta hori da guk lotune gure laguntza ekipoak egiten laguntzen duena, ez? Pixka bat, pertsona horrek hausnartu behar du, ze momentuan dagoen bere bizitzan, bere egoera emozionala nolakoa dan, ze laguntza zareak dituen ondoan, nola bizi duen bere adopzio izaera hori, pixka ze motivazio bultzatzen dio bilaketa egitera orain momentu honetan, zer dago azarre ez dakizarrekin, arazoa dituta usten du konpondu ingo dizkiola. Ezken nik ikusi izan dut jende adoptatua, eta ez dut esaten nazioarteko adopzioen bitartez etorritakoak gazteak, helduak ere daude krisi batean, eta orduan usten dute edo nahi dut ulertzen da, hori egiten badet, nire bizitzako arazo dana konponduko dira. Ba ez. Nire esperientzian inoiz ez. Porque hau da prozesu bat emozionalki karga handia duena, eta asko mugitzen dituena barruak. Hau igual blankako beto zango digu, ez? Nik usten dut, geho pertsona danak ez gara berdinak, baina orokorrean mugitzen du. Eta orduan, pixka bat prest egon behar da, hainbat gauza mugituko direla, eta nola kudeatu halko ditut, eta ze laguntza dazkat horrek sortuko dizkidan emozioak ondo manejatzeko, ez sartzeko en una krisis personal de haupa, eta hori dana egiten laguntzen du. Lotunek edo guk leno eta zegoain lotunen bitartez, ez? Nik uste tortik handi joala, ez oso esan bertzen duen, igual. Ez, bai, psikologikoki prest egon behartzeala, porque oso erreza da esatea, gustatuko litzaidak ez nire familia biologikoa esagutzea, ez dakizte, baina, klaro, gero errealitatea beste bat da, eta egon behartzea prest entzuteko gauzak, nahi dituzunak entzutea, eta ez, orduan, horrekin jokatu behar dezu ere. Karo, guk lan bat egiten dugu ere pixkat ariketa moduko bat, ez? Eta hau topatuko bazenu, karo, inork ezin diogu bermatu bat, ze topatuko duen, eta bi, topatzen duena, gustatuko zaion edo enkajatuko duen behak espero duenarekin. Eta nahi batzutan jendeak esaten dut, orduan, lortzen badu, adopzio nazionalean igual esperientzi gehiago daukagula, ez? Lortuzun bere ama biologiko ezagutzea? Jazta, arrakastatzua izan da prozesu hori, ez. Nik ikasi dut urtiak eta urtiak lanian, da jende desberdinekin lanian, ikasi dut arrakasta dela, prozesuaren bukaeran, zuretzako bukaera dana, ez? Igual da espedientea ikustea igual nahiko da, ez? Baina prozesu horren bukaeran, pertsona adoptatua hobe gelditzen balin bada, osatuago, gauzak behartzitunako hobeto ulertzen ditula, eta hori da arrakasta. Zen ere esperientzian, eta kontatzen dut hitzaldietan da horrela, ez? Ezagutu dut jendea, kanpotik ikusita objetiboki esan dezagun, informazio pilo bat lortu duena.
Igual hemen nazionalean, ez? Ama biologikoa ezagutu duen. Ama biologikoa gainea ireki dio bere bizitzako atea eta ezagutu ditu anai-arrebak, o inkluso aita, o ez dakit ez, aitona amonak tal, eta handik denbora batea gaizki daude. Claro, esan ditena ez da egia, ez dakit ez, o da emakume bat, ez dakit, inestablea, ez dakit ze, bueno, guk bermatzen dizugu, bermatu ez. Albadegu lagunduko dizugu, zuk nahi desunan lortzen, eta balin bada ama ezagutzea, saiatuko gera hori lortzen. Baina ezin dizugu garantizatu gustatuko zaizula. Hor lan bat egin behar da. Aukera ezberdin dabe, hilda dagoela enteratzea, ezgaitasun badaukala, osasun mentaleko arazoa ditula, bere gaztetasunean ez dakitze histori izan zituela, que sei jo, ez? Ama pixkat zaintzarako desegokia zala eta horregatik juntzinen adopziora eta segitzen du izaten pertsona bat arazoekin, edo ez dakiu bilatuko dugun ze informazio hori dana, ez dago jasota espedientetan. Igual gaur egungo espedientetan da gaur egun gauzatzen ditugun adopzio espedientetan informazio gehiago dago. Eta halko duguin hipotezi bat. Baina atzera botatzen dugunean ez, eta nazioarteko adopzioen espedientean, batzutan bai egoten dala sos informazioa, baina hor, segunda herrialdetan gehitu behar dugu, igual ez da la fidagarria informazioa. Igual datuak... Eta testuinguruak eragin asko duela, ez? Txinan seme alaba bakarreko legediak ze suposatu zuen, claro. Rusian, adibidez, Rusia edo inguruko herrialdetik datozenak askotan alkoholismoa eta familia arteko arazoak aipatzen dira, oso testuinguru ezberdina da. Nik uste dut testuinguruan kokatzia aurrenengo, ni nun izan nintzen adoptatua ze urtean, ze urtetan, eta ze goera zegoen herrialdeetan. Hori igual internetez lortu diteke. Ni etorri nintzen, Txiletik, en el año no sé cuántos, politikoki ze goera zegoen, gizartean nola zegoen, familientzako ze laguntza zuden. Bada herrialde batzuk non umeak atera dira bakarrik bere familiak pobreak zirelako. Hori ezagutuko duzue. Izan daiteke pertsona batzuen kasua. Ondo dago etikoki ume bat adopzera joatea bakarrik bere familia pobrea dalako? Aurre iritziak horretarako ez daude oso, ez? Ez genuke egin beharko, nire ustez. Ez, baina nahi zan, ni balin banaiz pertsona hori igual esaten jo, Ostra, ezin zioten ere familiari lagundu beste era batera? Baina, azken finean inberezuna da, topatzen dezun hori, ez dakiu ze izango da, edo, testu ingurua pixka bai kokatu genezakela, baina gero izango da, zehaztuko da histori batean. Hor, lana da gero, eta horretarako gure laguntza, horrekin zure identitatea osatzea. Hau gertatu zen. Iragan ezin dugu aldatu, etorkizunari begiratu behar diogu. Hau da nire historia, generalian jende gehienak iten ditu gauzak intentzionarekin, ez txarrarekin, eta horrekin nolabait nire historioa berrantolatu o berregin behar dut eta integratu behar dut lortu duten hori. Eta ez dit minikan egin behar, ni jakin nahi nuen, hau da historia eta jazta. Adibide moduan, adopzio nazionaleko kasu real bat, ez? Ama batek kontatu zion alaba adoptatuari, utzi zuela adopzioan, bortxaketa baten ondorioz gelditu zalakoa orduan. Jolin, nahi, aurrenengotako kasu bazan, gelditu nintzen, lur jota, pentsau nuen, baina, faena, ez, hori. Eta geho, hitz egin nuen alaba adoptatuak da esan zen, bitu itxaso. Hori da, esan zen, da jazta, ni nahi nuen jakin zegertatu zen, da nahi nuen ulertu. Jazta, jakin dut. Nere gustoko historia da, ez? Ni nahi nuen kontatziak, estaba super enamorada del novio, y no les dejaron, que es una historia romántica, ez? Baina ez, hori da. Eta gainera ulertzen dut, bortxaketa baten ondorioz, aurdun gelditu den emakumeak, umea hasi nahi ez izana, porque oso saia izango da ere umea daukazunean ez ikustea o ez bueltatzea bortxaketa momentura. Orduan, bai ez da pakia. Eta esan zinta, gainera nire burua guain ez da ibiliko batzutan ahastutan nago, baina beste momentu batzutan nabil labadora bat zentrifugatzen nahi danean bezala, ez? Pentsatzen, hau gertatuko zen, hori gertatuko zen, entzuten diot baten bate hitz egiten telebistan da, nire kasuan hori izango zen, aur lapurtua izango naiz, jazta, dakat informazioa. Horrekin, ni, behar bade laguntza eta terapia batekin, egingo dut, baina jazta, se akabo, ez? Hori da, nire ustez, lortzen dugun informazioarekin, hobeto geratzea, da, arrakastatua izatea prozesua. Eta batzutan da, espedientean ikusten dutenekin, osatu den nire historia, eta puntotan ikusten nahi ezagutu inor,
Zu blankak esan dezuna, batzutan pentsatzen duzu, ai, ezagutuko dut familia bat, eta pertsona adoptatu asko, ez dakit zuen kasuan nola dan, eta nazioarteko adopzioan, segurazki ez lege aldatu zalako, lehen esan detena, baina atzera botatzen badugu, leheno, generalian adoptatuak izaten ziren zeme edo alaba bakarrak. Bueno, familia batek umia bali mazagan, ja ezintzun bigarren adopzio bat egin. Askok daukate kriston ilusioa anai arrebak eukitzeko. Baina, karo, anai arreba bat, naiz da biologikoki anai arreba izan, harreman auki behar da anai arrebena. Eta, karo, nik aurkezten diazu eguain edozein pertsona, nire adinekoa gutxi gora bera, eta esate diazu nire anaia edo nire arreba dela, pues igual... Ez daukazu lotura hori. Ez daukazu. Sortu daiteke agian, baina agian ez du nahi. Eta beste aldea ez dago derrigortuta. Zuk nahi dezun pare egotea. Eta kaso batzutan izango da nahi du, zuk nahi dezuna, baina gutxio, ama biologiko batu, anai arreba batzuk. Ze nahi dezu jakin, ze gertatu zen hau. Nik harreman eukin nahi dut, nik ez. Eta hori errespetatu beharra da, por lo que sea, mine egiten diolako, ez dulako lantzeko aukerarik izan, o kontrakoa. Nik jakin nahi nuen da, punto. Eta bestik esatizua, baina nik ja guain, vamos a recuperar el tiempo perdido, eta zuk esatizu, ez da nik nahi detena. Orduan, arrakasta da, identitate hori osatuago gelditzea, zuko bakoitzak behar duenarekin, aldanarekin lortu, batzutan ezin da bilatu, ezin bada bilatu, zingo dezu, nolabait landu beharko da hori. Bueno, esperantza edo ez da galtzen, azkenean. Guain ere ADN-ko testoiekin eta badaukagu aukera edo zerbiatzeko, ala igual ez, baina igual gero urte batzuk pasata, zeo zer ikusi dezakegu bertan, ez? Bai. Eta nik usten dut hori ondo dagoela eta segurazki sortuko dira, ADN-arena sortu dan bezala, ez? Oain dela urte batzuk zen, impensable. Ez? Adibidez, Txinatik etorritako askotan esaten genuen, ez dago zer eginik. Porque, claro, autobus geltoki batien utzitako jaio berria, ez identifikazio ez zer ez dakana, nola bilatu behar dezu bere jatorrizko familia? Bueno, ematen du, guain, ADN probak, globalizazioa, zareak ematen duten errestasuna, milaka kilometrotara dagoen batekin kontaktua egiteko. Egia da, mundua dijoan bezala eta globalizazio hontan eta teknika eta gauza berriak sortzen dijoazen enean, igual posible da. Baina gauza bada posible izatea, lokalizatzea eta kontaktu egitea. Baina zuk ezin dezu inor behartu sentitzea zuk nahi dezuna beak sentitzea. Eta beak ematea zuri zuk espero dezuna. Hori zure kontua da. Zuk ezin dezu jarri besteengan ere aurre ikusten batzuk. Bilatuko deten ama honek, es que me voy a sentir querida como nadie me ha querido o no. Eta igual berak nahi zaitu maite, baina esa forma no te gustati. Zuk entenditzen zaila da. Orduan nik esaten detena da, hemendik eta lotunekin egiten dugun laguntza bazezarremenduaren bitartez, aldegula pixkat ariketa horiek egiten lagundu, ez? Zer bultzatu zaitu? Zergaitik momentu honetan? Zerren bila zabiltza? Eta hau gertatzen baldin bada, eta bestia gertatzen baldin bada, nola sentituko zinake? Bueno, pixka bat preparazio hortan. Egia da ere, gutxitan, baina gertatu izan zaigula ere, igual etorri dela bilaketa prozesu egitea pertsona bat, benetan krisi potente batian dagoena. Eta behar duna terapia bat egitea. Hori guk ezin diogu eskaini. Guk badaukagu laguntza ekipo hau, baina ekipo oso txikia da, lan asko egin behar dituzte, ez bakarrikan jatorri bilaketan laguntza eman, eta orduan behiek aldute lagundu, asesoratu, baina behiek ezin dute, ez daukagu aukerarik, hainbat pertsonei terapia bat 2 urtekoa emateko, eta momentu batzutan guk aholkatu diogu jendeari baitu guk usten dugu, momentu hontan ez dela egokia, zuri egingo dizula min, ez? Igual beste batzu ere, baina zuri egingo dizula igual min, arrisku handiek ikusten ditu, eta hobe dezu lan pertsonal bat egitea, eta beste momentu batien etortzea. Bueno, batzuk ulertzen dute, beste batzuk ez dute ulertzen, badakit zaila dela ulertzea, ez? Nik momentu honetan iritsi zait hau niretzako oso garrantzitsua dela, eta zua ezaten ez egiteko. Bueno, hor danak ez dute ondo jasoko hori, ez? Bueno, ara. Bueno, argi dago prozesu konplexua dela, gauza asko kontuan hartu behar direla jatorri bilaketari dagokionez, eta batez ere ez dela pelikuletan ikusten den historia romantiko hori, ez? Osea, ondo irten daiteke,
ez da ondo, gertatu izan dira historiak nun jatorrizko edo familia biologiko horrekin harremantzeko aukera egon dena, eta agian gaizki edo ondorioak ez dira izan espero zirenak, eta beste batzutan ezagutzen dugu kasuren bat, Ekaineko jatorri bilaketako jardunaldian entzun genuena, gerta liteke ere Bai, guk ere badauzkagu, edo emaitza positiboagoak edo lortzea, adoptatuaren eta familia biologikoaren arteko harreman hori edo, positiboa izatea. Guk ere badauzkagu olakoa. Danetarik dagoela, hori da gogoan izan beharrekoa, ez? Danetarik egongo dela, ez dela pelikuletan agertzen den realitate hori, baizik eta prozesu hori benetan gure errealitatean konplexuagoa dela eta danetarik gertatu daitekela, eta eukiditzak egun aurre iritzi horiekin kontu zibiltzeko, eta... Buelta bat eman behar zaio, eta hausnartu egin behar da, bai. Nor bere burua ondo ezagutu, eta ikusi ez, nola nago, laguntza daukat, nik esaten dut gainera ez bakarrikan laguntza profesionala, guria, adibidez, ez? Baita ere badakazu gero laguna, obikotea, edo ama, edo afektiboki ere guk aldizugu eman gauza batzuk, baina emozionalki laguntza gehiago emango dizu, zuretzako oso intimoa dan norbaitek, pixka bat egon hor, muleta batzukin, eta estroputzin ezkeo, badakan hori zerri heldua, soporte bat, ez? Eta, hor, esan deguna, ez? Amaiera izateko zuretzako alik eta honena amaiera, que igual ez da amaitzen, porque guk ebadauzkagu kasuak hemen harremana sortu dana, ezagutu dutela beste familia, azken finean, pertsona adoptatu batek dazka gutxienez bi familia, ez? Hola, simple hitz egite, baina adoptiboa eta jatorrizkoa. Eta kaso batzutan lortzen da, ez? Nolabait, nolabaiteko harreman eukitzea biekin, eta ondo joan daiteke eta agar. Baina, pelikulak askotan bukatzen dira encuentro momentu hortan, ez? Bilaketa eta ez dakizetan, muchos abrazos y muchos besos. Nik hemen egin ditut hainbat enkuentro horietakoak, eta parte hori genialien oso polita izaten da, oso hunkigarria eta oso ondo joaten da. Elkarrizketa momentu hori, arpegi ikustea, preparatu egin dugu eskutitzak pasatzen batzuei batzak bestiai, argazkiek, ez dakize. Gero kontua da, nola da benandikan, 2 urtera edo, ez? Porque, karo, baita ere maite mintzen geanian, ez? Bikote batekin, eso es lo más. Ez? Eta gero ikusi behar da handikan denbora batean nola gabe. Hori da, harremanak hori dira. Eta pertsona batzukin iten dugu kriston harremana, naiz da ez izan gure ezerre, eta bizitza guztirako harreman bat sortzen dugu, eta naiz da gutxi ikusi kriston harremana mantentzen dugu, eta beste batzukin, igual bizitzako momentu batean koinziditzen duzu, eta sekulako lotura lortzen zu, eta gero beste momentu batean, hori distantzia bat sortzen da, por lo que sea. Ez que harremanak komplexua dira. Bai. Laburbiltzearren edo, esan genezake jatorri bilaketari buruz kontuan hartu beharrekoa dela, ez dela prozesu lineal bat, pertsona adoptatu edo, adoptatu bakoitzaren bere bizitza prozesuan duen momentuaren arabera edo aldatuz doan zerbait dela, bakoitzaren beharrei erantzun behar dien prozesuak direla, eta behar horiek zeintzuk diren jakiteko ere, hausnarketa pertsonal sakona behar dela. Eta azkenean, hori da, bakoitzaren ongizaterako egin behar den zerbait dela, denek ez dugula behar berdina izango, edo informazio bilaketa berdina izango, eta batez ere, norberarentzako egindako zeozer dela, eta ez familia adoptiboak albo batera uzteko, edo familia biologikoak behar dugun hori emateko, ez? Hori argi dago ere, nire esperientzian inorketzun nahi familia aldatu. Hori ere importantia da, argi ustea. Jendea ez da etortzen nahi dut martxain beste familiarekin hau ez zait gustatu, hori ez da. Gero ezagutzen baldin badezu, igual esatezu, igual me libro de una buena, ez? Hori ere gerta daiteke, klaro. Ez nik beti esaten dut adopzio batean atzean beti dagoela sufrimentua. Beti daude histori gogorrak. Haurdun gelditzen den emakume bat, ume eukin nahi duelako
laguntza dakana, inguruan dakana bere familia eta bar, ume horiek ez dira bukatzen adopzioan. Orduan beti daude gauza, gogorrak, minimo, ez? Esan duguna, pobrezia egoera bat? Pobrezia egoera bat. Igual esaten duzu, jode, hor bizi balin manintz, zein izango nintzake gaur egun, bai, eskapada, hori ere gerta daiteke. Baina, nire esperientzian inork ez du nahi familia aldatu. Nahizun sentitu, benetan familia honetakoa naiz, egia da gauza batzuk handik handazkatela, baina ni azken finean hemen egon naiz, 20, 30, 40 urtez, hasta itzeiten dut nire aita adoptibo bezala, eskuak mugitzen ditut bera bezala, eta uste nuena baino gauza gehiago dazkat familia honetakoa. Azkenean juten geha gozatzen, hainbat gauzekin pertsonak, ez? Eta hori da importantia. Eta ez dakit ateradan, oso importantia da, egitea neuk nahi detelako, ez beste batzuek nahi duelako. Nere bikoteak, nere lagunak, nere amak, pertsona adoptatuai momentua iritsi zaiolako. Batzutan animatu iteizue aldamenekoak, ez? Zergaitik ez? Ez da kasu kuriositatea eta norberak nahi duenean. Hori oso importantia da. Jatorri bilaketa, norberarentzako egiten duen prozesua, norberaren identitate narratiba osatzeko egiten den zerbait, eta osaketa horretarako behar den informazioa batentzako bata izango da, bestearentzat bestea, eta, hausnarketa asko behar duen narratiba bat dela, ez? Hori xe izango litzateke. Gogoan izan gure entzulek, aipatutako terapia hori lotunek agian lotune zerbitzutik edo eman ez daitekena gure bitartez lortu dezakezuela guk bitartekaritza lana horiek egiten ditugulako. Beti gogoan izan zuen inguruan laguntzeko prest dauden pertsonak daudela, bai foru aldunditik, bai zuen lagunak, familiak eta bar, gu ere hemen gaude. Eta, horixe da, hausnartu, aurre iritziak albo batera utzi, eta pixkanaka, lortuko dira beharrezko emaitzak. Bada onaino, gure gaurko saioa, azken aholkurik edo emateko ez baldin badago. Ez, nik esango nuke nire aholkua da ez zuzenean egitea laguntzarik gabe eta bitartekaritzarik gabe gutxinez aurrenengo kontaktua. Ez dakigu beste aldiak nola harrapatuko duen o nola sentituko duen aurrenengo kontaktu hori, ez? Igual daka nolabait astuta inork ez dauka, ez? Alaba bat edo seme bat izan zuela eta adopzioa joan zala, ez dakitzea arrazoiengatik. Baina aurrenengo reakzioak izan daitezke 1000, ez? Eta orduan ikusten dut ondo dagoela ez izatea pertsona adoptatu aurrenengo kontaktu hori egiten duena. Ez zaretatik, ez izatea betartekaritza egiten duen norbait. Eta gero hor jungo dira hurbiltzen eta bestela gainontzean ez da. Eta babestu zure burua eta beti aurrera segi. Horixe da. Babestu, maitatu geure burua, zaindu geure burua eta zainketa horrekin datoz egin beharreko pauso guztiak bitartekaritza lanak. Beste saio batean Jaime Ledesmarekin horri buruz hitz egiten da, entzun dezakezue. Terapiak, laguntzak bai formalak, foru aldunditik edo beste helako erakundetatik, informalak zuen babesgune familia lagun bikotekide eta barretatik, eta zuen aldetik, zaintza. Mila eskerrik asko parte hartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Gure podcasta Spotifyn entzun dezakezue eta informazio gehiago nahi izatekotan gure Instagram kontuan aurkituko duzue, Umealaia Gipuzkoa. Honekin amaituko dugu, berriro eskerrik asko eta laster arte. Agur.